Aotxa.info. Oso larria izan da, oza, azken urte hauetan Euskal Herrian pairatu dugun tortura kasuak, eta ni, bueno, gustatuko litzaidake aipatzea, ba, nire kasua da, kasu bat, baina eman dira milaka eta milaka pertsona torturatuak komisaldegi eta kuarteletan. Sententzia hau ez da nirentzat, baizik eta Euskal Herrian pairatu due guztientzat. Aotxa.info.